gertatzen ari den hemen esaidazue nondik atera den mundua zeharkatzen duen zaborra nork egin zuen balena kalte non jasan behar izan zuen lehena zigorra. Naturari aurre eginez lortu zuen gizonak bere garapena etengabean hazteko denbora mugagabea izango zenaren ustean inoiz pentsatu gabe zen gizon zutala bilakatu zen. Pixkanaka ohartu zen arrazoiak bazuela animaliengan aldentzen zuen gaitasun bereizgarria eta bere bidea jarraitu zuenean naturari galdu zion behin da betiko errespetua. Zer gertatzen ari den hemen esaidazue nondik atera den